Gaurkoan Burlatan elkartu garela salatzeko aurrekoan ezagutu genuen sententzia guztiz bidegabea. Horretaz gain salatu nahi dugu ere, hedabideek eman dioten trataera, fokoa jarriz datu zehatzetan, beti gure gorputzak, gure jokaerak jo puntuan jarrita, eta hori helarazi familiari eta neska horri gure elkartasun guztia, eta hori esatea, sistema hau erreproduzitzen duten guztiek aurrean izango gaituztela, behar dugula justizia feminista lehenbailen, eta hori, borroka feminista inoiz baino beharrezkoagoa dela. Azken batean, berriz ere esatea eta salatzea emakumeak sufritzen dugula edo pairatzen dugula juizio bat epaitegietan, baina gero ere kalean, hedabideetan, juizio bat soziala eta ez da geratzen bakarrik epaitegietan, ez? Orduan hori ere berriz salatzeko eta berriz ere horren kontra gaudela esateko bildu gara gaur.